Urtero bezala, Zumarragan buskantza eguna ospatu da, goiz osoan zehar Euskadi Plaza giroz bete duen jai tradizionala. Bertaratutakoek buskantzak dastatuta erosteko aukera izan dute, artisau lanen erakusketa zabalaz gozatzez gain. Goizean zehar, bertako artisauek euren produktuak aurkeztu dituzte, eta Urola Kaeko lantaldea buskantza pintxoak eta edariak prestatu ditu dastaketarako. Zehar, herri kirolen probak egin dira, eta txikienek gau beltza eta hierraz gozatu ahal izan dute. Eguna jai giroan igaro da, eta auzokide askok hartu dute parte.